Ariketa honetan, zatiki algebraikoen arteko batuketak eta kenketak egingo dugu. Orduan, gure lehenengo pausua beti izango da izendatzaileak deskonposatzea. Deskonposatzea zergaitik? Euren arteko MKTA bilatu behar dugulako. Beraz, askoz berrezago ikusiko dugu idazten badugu zatiki berdinak, baina deskonposatuta. Orduan, lehenengo izango litzateke X gehi bat karratu, batuketaren karratua. Bigarren zatikian daukagu X karratuken bat, beraz batuketa bider kenketa. X gehi bat, bider X ken bat. Eta hirugarren zatikian daukagu kenketa karratu. Orduan, MKTA izango litzateke hartzea biderkagai komunak eta ez komunak eta berretzaile handienarekin. Beraz, daukaguzan biderkagaiak dira X gehi bat eta X ken bat. Beraz, MKTA izango da, MKTA izango da X gehi bat, baina berretzaile handienarekin, beraz, karratu, bider, X ken bat, eta berretzaile handienarekin karratu. Hori izango da guztien, zatiki guztien izendatzailea. Beraz, X gehi bat karratu, bider X ken bat karratu, ken. Kopiatzen dugu, izendatzaile guztietan. Izendatzaileak ez dupena merezi biderkatzea. Gehienetan gero ekuazioak daukagu zanean, izendatzaileak kendu egingo dugu, simplifikatu egingo dugu, ekuazioaren bi atalak berdintzerakoan. Oso izango litzateke. Enbiatuko dugu zatiki baliokideak. Eta horretarako, konparatzen dugu aurreko zatikia. Eta orduan, aztertzen badugu izendatzailea, fijatzen gara, biderkatu dugula X ken bat karraturekin. Beraz, zatiki baliokide izateko, zenbakitzailea ere, biderkatuko dugu X ken bat karraturekin. Beraz, bider X ken bat karratu. Bigarrenan, biderkatu dugu, daukagu X gehi bat, X ken bat, baina orain karratu. Beraz, biderkatu dugu zenbakitzailea, X gehi bat, bider X ken batekin. Eta hirugarren zatiki baliokidean, konparatzen badugu, biderkatu dugu X gehi bat karraturekin. Beraz, geratzen jaku, lau, bider X gehi bat karraturekin. Horrekin biderkatu dugu. Orduan, zerekin biderkatu dugu izendatzailea? Horrekin biderkatzen dugu zenbakitzailea ere. Orduan, lortu dugu zanean zatiki baliokideak izendatzaile berdinarekin, orduan, orain egin beharko genduna, izango litzateke, zatiki bakoitzan eragiketak egin. Orduan, lehenengo zatikian daukagu bi, bider X ken bat karratu. Izango litzateke bi, eta X ken bat karratu, laburbidezko formula da, X karratu, ken bi X gehi bat, zati, X gehi bat karratu, X ken bat karratu. Ken. Eta hemen daukaguna da, batuketa bider kenketa, beraz, iru, bider X karratu, ken bat. X gehi bat karratu, X ken bat karratu. Ken. Tamen daukagu lau, bider, lehenengo laburbidezko formula, X karratu, gehi bi X gehi bat. Zati, X gehi bat karratu, X ken bat karratu. Hurrengo pausua. Laburtu zatiki algebraiko batean, bakar batean. Orduan horretarako, adiegon, beti hemen zatiki algebraiko baten aurrean, minus bau da kenketa bat daukagunean, ikur horrek eragin aukiko dau zenbakitzaile osoan. Jarraitzen dugu enaz konturatu, ez dugu amaitu laburtzen zatiki bakoitza, ez? Orduan, hemen bi bider polinomio guztia, bi X karratu, minus lau X, gehi bi, zati, hemen ez dut idatziko guztia, baina izango litzateke X gehi bat karratu, X ken bat karratu, ken iru X karratu, ken iru,
Bale, izendatzaileak berdin jarraitzen dabe, bai, lau x karratu, gehi 8x, gehi lau, bale. Bueno, orduan, orain, kontuz, ikurrarekin, bai, orduan sartzen dugu dana zatiki batean, eta hori hasten dugu 2x karratu, ken lau x gehi bi, ken, vale? Eta bigarren zatikian dagoana, sartzen dugu dana, kako batean. Minus 3x karratu, ken 3, bai? Eta ken berriro, eta hirugarren zatikiaren zenbakitzaile sartzen dugu kako batean, lau x karratu, gehi 8x gehi lau. Vale? Eta guztia ez ahaztu, zatitzen dala x gehi bat, x ken bat, eta biak karratu. Bale, orduen, orain, kenketa hauek, badakizue kako baten aurrean, kenketa daukagunean, barruko ikurrak aldatu egiten dira. Beraz, izango litzateke, 2x karratu, ken lau x gehi bi, eta orain, ken 3x karratu, eta minus plus, beraz, gehi 3, ken lau x karratu, eta hemen gehi 8 hau aldatu egingo da, eta izango da minus 8, eta gehi lau hau izango da ken lau. Beraz, ken 8x, ken lau. Zati, x gehi bat karratu, x ken bat karratu. Bueno, eta orain ja, laburtu. Orduan hasten gara karratuekin, daukagu 2x karratu, ken 3x karratu, ken lau x karratu, izango litzateke, minus 5 x karratu. Gero daukagu, ken lau x, ken 8x, ken 12x, eta gero, 2 gehi 3 5, ken lau, gehi bat. Vale? Zati x gehi bat karratu, x ken bat karratu. Bueno, printzipioz, amaituta gongo litzateke, ez? Baina, bueno, hau izendatzailea kontestuaren arabera, behar bada batzuetan interesatu egingo jaku biderkatzea izendatzailea. Momentuz, horrela itzita, nahikoa izango litzateke. Eta, bueno, amaitzeko, komeni da behiratzea ia simplifikatu aldiren. Bai, zenbakitzaile izendatzailearekin. Kasu honetan, frogatu egingo dugu, zenbakitzaile izango litzateke bigarren mailako polinomio bat, beraz, formularen bidez faktorizatuko geunke. Karo, imagina ezazue, hori deskonposatu ostean, ematen dozkula minus 5, bider x gehi 3, bider x ken 7, demagun, bale? Ordan, karo, x gehi 3, x ken 7, izendatzailean daukagun x gehi bat eta x ken batekin, ez litzateke laburtuko, simplifikatuko. Beraz, bakarrik interesatzen jaku faktorizatzea x gehi bat edo x ken bat agertzen bada. Eta hori zelan dakigu? Bueno, gogoratu ondarraren teorema eta kasu honetan izendatzailearen erroak dira minus bat eta gehi bat. Beraz, zenbakitzailean ere agertzeko x ken bat edo x gehi bat biderkagaiak, minus bat edo plus bat erroak izan behar dira. Ordan ordezkatu egin aldugu buruz, eta ordan dugu minus bat bada. Minus bat karratu bat bider minus 5, minus 5. Minus 5 gehi 12 gehi bat, ez da 0. Beraz, ez dugu lortuko faktorizatzen dugunean x gehi bat izatea. Eta x ken batekin, gauza bera. X ken batekin, ezin dut ezabatu, parkatu, ezabatuko dut hau. Horrela. Eta orduan, hartzen badugu, bebai, gehi bat erroa, ordezkatzen badugu, izango litzateke bat karratu bat, bider minus 5, minus 5, ken 12 gehi bat. Izango litzateke minus 16, ez da 0, beraz, x ken bat,
ez dugu lortuko, faktorizatuko bagenke zenbakitzailea. Beraz, horrela izten dugu, eta emaitza hauxe izango litzateke. Ariketa honetan ere, zatiki algebraikoen arteko batuketak eta kenketak agertzen dira. Beraz, deskonposatzen dugu izendatzaileak, eta kasu honetan, hirugarren zatiki algebraikoan, x bider x gehi bat daukagu. Orduen kasu honetan, MKT-a, izango litzateke x bider x gehi bat, bider lau. Orduan, erabiliko dugu MKT-a izendatzaile bezala. Beraz, idazten dugu hiru zatikiak eta bilatuko dugu lau zatiki algebraiko baliokideak. Beraz, lau x bider x gehi bat, hobeto, lau x bider x gehi bat, lau x bider x gehi bat, lau x bider x gehi bat. Orduan, zatiki algebraiko baliokideak ateratzeko, konparatzen dugu izendatzaileak. Eta orduan, zerekin biderkatu dugu lehenengo izendatzailea, x gehi batekin. Beraz, 5 bider x gehi bat. Bigarren zatikian biderkatu dugu lau x-ekin. Beraz, bat bider lau x. Hirugarren zatikian biderkatu dugu laurekin. Beraz, 2x ken 3 bider lau. Lau bider 2x ken 3. Zuzen idatzi aldugu, 8x ken 12. Eta azkenik, zatiki algebraiko honetan biderkatu dugu bider x gehi bat. Beraz, 3x bider x gehi bat. Orduan, zer geratzen jako? Kopiatzen dugu berriro, baina zatiki algebraiko bakoitzean, zenbakitzailean eragiketak egiten dugu. Beraz, lehenengoan, 5x gehi 5, bigarrenean 4x, hirugarrenean 8x ken 12, eta azkenik 3x karratu gehi 3x. Hurrengo pausua izango litzateke, zenbakitzaile guztiak zatiki algebraiko bakar batean sartzea. Beraz, eukiko genduen, 5x gehi 5, eta hemen kontuz, betiko moduen minusekin. Beraz, nik eta behin sartzen dugu kakoekin batera, ken 8x ken 12, ken 3x karratu gehi 3x, eta guztia 4x x gehi bat. Orain, kakoak entzen dugu, beraz, ikurrak aldatu egingo dira. Beraz, dekogu. Laburtu egingo dugu, 5x gehi 4x, 9x. 9x gehi 5, ken 8x gehi 12, ken 3x karratu, ken 3x, aldatu dugu, ikurrak. Zati, 4x x gehi bat. Eta orain laburtu. Minus 3x karratu, gero daukagu bederatzi x, ken 8x, x, ken 3x, beltza gaz egingo dut, ken 2x, eta azkenik 5 gehi 12, 17. 4x bider x gehi bat. Hemen simplifikatzekotan, erroak izango ziren 0 eta minus bat. Beraz, ordezkatzen badugu, 0 ordezkatzen badugu, zenbakitzailea ez da 0 egiten, beraz, ezin dugulako biderkagai komunatera x, noski, eta erroa minus bat bada, ordezkatzen badugu, minus 3 bider bat
ken bi bider minus bat, gehi bi, gehi amazazpi, ez da 0 ez da, beraz ezin dugu simplifikatu. Horrela geratzen da. Gaurrengo ariketan, betiko moduan, batuketak eta kenketa daukagu zanean, deskonposatzen dugu izendatzaileak, beraz, bi bider x gehi iru, hurrengoan daukagu minus iru bider x gehi iru, eta iru x karratu. Hemen trukotxo bat. Hemen izendatzailean, minus bat agertzen jakunez, egingo duguna izango da goian ipini. Orduan, aldatu egingo dugu, ipiniko dugu x ken bat, bider bi x gehi iru, eta orain, euki beharrean gehi, ipiniko dugu ken, sortzi, zati, iru bider x gehi iru. Eta horrela errestu egiten dugu. Ken bat zati iru x karratu. Orduan, MKTA, MKTA izango litzateke, bi bider iru, bider x karratu, bider x gehi iru. Beraz, 6x karratu, x gehi iru. Orduan, bilatzen dugu zatiki algebraiko baliokideak. 6x karratu, x gehi iru, ken esan dugu, 6x karratu, x gehi iru, ken 6x karratu, x gehi iru. Orduan, zerekin biderkatu dugu lehenengo izendatzailea, iru x-ekin. Beraz, x-ken bat, kakoekin, iru x-ekin biderkatzen da. Iru x karraturekin parkatu. Bigarrena, biderkatu dugu, bider bi x karratu. Eta hirugarrena, biderkatu dugu, bider bi x gehi irurekin. Konturatu naz hemen bigarren zatikian, ez dodala biderkatu sortzirekin. Orduan, bider sortzi. Ez ondo. Orain, zatiki algebraiko bakoitzean, eragiketak egiten dugu, beraz daukagu, iru x ber iru, ken iru x karratu, ken, sartuko dugu dana zatiki batean, amasei x karratu, eta orain kontuz, daukagula hemen minus bat, hemen bebai, baina biderkai bakarra euki dugu, Beraz, ken bi x gehi 6, kakoarekin. Zati, 6x karratu, x gehi iru. Hurrengo pausua, kakoa kentzea. Eta orduan daukagu. Iru x ber iru. Hau ja egin aldugu, ez? Minus iru x karratu, minus amasei, ken emeretzi x karratu. Ken bi x, ken 6. Zati, 6x karratu, x gehi iru. Hori izango litzateke, printzipioz, zenbakitzailea laburtuta dago, eta orain, pentsatu, simplifikatzekotan, atera behar izango genduen biderkagai komuna x, baina zenbakitzailean hori ez da posible, eta bestaldetik, kalkulatuko dugu, ia minus iru, zenbakitzailearen erroa den. Orduan, kalkulatzeko ia minus iru erroa den, ordezkatu egiten dugu zenbakitzailearen polinomioan, orduan p minus irurena, kalkuluak egiten dugu, eta desberdin 0 da, beraz, naiz eta faktorizatu zenbakitzailea, rufinirekin edo, ezin izango genduke simplifikatu, beraz, horrela izten dugu. Eta azkenengo apartaduan, batuketak eta kenketak, orduan, deskonposatzen dugu, beraz, dekogu 6 bider x gehi bat, bi bider x gehi bat, eta lau bider x gehi bat. Beraz, MKTA izango litzateke, lau bider iru amabi x gehi bat. Beraz, zatiki algebraiko baliokideak ateratzeko, amabi bider x gehi bat,
ken amabi bider x gehi bat, bueno, orduan konparatzen dugu izendatzaileak, vale? Eta orduan, egiten badugu amabi bider x gehi bat, zati 6 bider x gehi bat, maitza izango litzateke bi, bai? Edo, zerekin biderkatu dugu amabi bider x gehi bat izateko, bider bi, bai? Bestera batera esan da. Vale. Orduen, izango litzateke bi bider x ken bi, horrengo izango litzateke 6 bider x gehi iru, eta horrengo izango litzateke iru bider iru ken x. Vale? Bueno, venga, zatiki zatiki algebraiko bakar batean sartun da, kontutan izan da, hemen, kenketa daukagula, geratuko litzateke 2x ken lau, lehenengo zatikitik, ken kakoa ipiniko dugu, 6x gehi 18, gero kenduko dugu kakoa, gehi 9 ken iru x. Eta hau, zati amabi bider x gehi bat. Bueno, vale, orduan daukagu, 2x ken lau, ken 6x ken 18, kakoak entzerakoan, gehi 9 ken iru x, zati amabi bider x gehi bat. Vale? Bueno. Vale, laburtzen badugu zenbakitzailea, hauze geratuko zen, minus zazpi x ken 13, zati amabi bider x gehi bat. Eta horrela, amaituko geunke.